Aurreko atalaren bukaeran esan dizuedan bezala, orain arin-arina nola dantzatzen den ikusi eta ikasi egingo dugu. Jakin ezazue, arin-arina Euskal Herri osoko dantza bat dela eta taldeka biribilean naiz bikoteka dantza daitekeela. Gainera, arin-arina Euskal Herriko dantzarik zaharrenetakoa eta ezagunenetakoa da. Arin-arinaren pausuak ugariak eta ezberdinak dira. Guk errazenak eta ezagunenak aukeratu ditugu. Az gaitezen bada, pausuak azaltzen. Lan honetan hierak lagunduko digu. Arin-arina 3 pausuz osatua dago eta lehenengo pausua 4 puntutan banatzen da. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bigarrena 8 puntutan banatzen da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hirugarrena 4 puntutan banatzen da. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pausu batetik bestera igarotzeko, aldatzeko pausua deitu dugunaz baliatuko gara. Aldatzeko pausua ikusi dugun bigarren pausua da. Beraz, arin-arinaren eskema honelakoa dela esan daiteke. Pausu kopurua musikaren arabera aldatu egin daiteke. Beno bada, gure dantzariak lanean jarri aurretik pare bat gomendio eman nahi dizuet. Musikarekin hasi aurretik pausuak ondo ikasi, buruz ikasi, poliki-poliki hasi eta pentsatu gabe burutzea lortu arte ekin. Ondoren, doinua abestu eta txaloez erritmoa finkatu. Bukatzeko esango dizuet, akats guztiak momentuan zuzentzea komeni dela.